Kaixo lagunok, gaurko honetan Little Cooperation izeneko mai jolasa aurkeztu gura dotzuet. Little Cooperation jolasa, naizta jajak jarri 2 urtetik aurrera dela, guk 3 urtetik aurrerako 2 eta 4 jokalarin artean jolasteko gomendatzen dugu. Jolasian hasi aurretik betiko moduan kaja zabaldu, eduki dana atara eta jolaserako prestatuko gara. Hauxe izango da Little Cooperation jolasak edukiko duen itxura. Eta ze elementu dauku jolasteko? Hasteko eta ben badaukau elementu importante bat, eta izango da jolaserako dado bat. Dado honetan ikur desberdinak agertzen dira. Bestalde, baditugu 2 uharte, izotzezko 2 uharte. Uharte bat animali marrazkixek daukona izango da abia puntua eta bertan hainbat animalitxo egongo die, eta beste uharte bat izango da hemen izotzezko etxia edo iglua daukena, hau izango da helmuga. Eta bien artean egongo da izotzezko zubi bat, eta izotzezko zubi hori eusten dauen hainbat egurrezko pieza edo zutabe. Nola jolasten da Little Cooperation jolasera? Txandaka jolastuko da eta jokalari gaztiena hasiko da jolasian. Txanda bakoitzean jokalari bakoitzak egin beharko dagoena da dadua bota. Eta daduan agertzen den ikurran arabera ekintza bat edo beste egin beharko dago. Animali bat zubira mugitu, edo zubitik zutabe bat kendu, edo zubixan dagoen animali bat iglura edo izotzezko etxera eraman. Izenak berak esaten den moduan, jolas kooperatiboa da eta zein izango da helburua. Izotzezko zubixa urtu baino lehena, edo zutabe danak galdu baino lehena, animali danak etxera eruetia. Jolasa hobeto ulertzeko, probatxo bat eitia izango da honena. Kasu honetan agertu da iglua edo izotzezko etxea. Eta horrek esan gure dau, zubixan animali bat euki ezkero, animali hori izotzezko etxera nungo genez. Ez dauko benez ezer, txanda pasa. Beste jokalari batek hartuko dadua eta botako da. Ia zatekatzen da. Barriro izotzezko etxea. Txanda pasa. Kasu honetan, izotza. Izotzezko kubotxo honek agertu dienez, horrek esan gure dau, zutabe bat kendu biko dala, jak, eta pieza hau jolasetik kanpo geratuko. Eta jarraitzuko badua botatzen. Zubia agertzen den bakoitzean, animali bat zubira. Eta agertu danez barriro be iglua, zubixan dagoen animali bat, izotzezko etxera. Justo errondo hontan galdu behar dugula. Gaurko saiakera hontan ez dugu irabazi. Zubixa eusten dauen zutabe danak jauzi dielako ero galdu ditugulako. Hauxe da Little Cooperation jolasa, eta gomentatzen dutzuet etxeko txekitsuenekin jolasian hasteko edo mai jolasen munduan, murgiltzen hasteko. Gaurko bideo hau gustoko euki baldin baduzue, sakatu atsegin dut botoiari. Eta aurrera etorriko dien mai jolasen azalpen bideoen berri eukigura baldin baduzue, arpidetu gure YouTubeko kanalera edo segi adi gure sare sozialei.